Ea guazen, eizatzera. Baina guk ez dugu deus eizatzeko? Zuek ez duzue eizatuko, ez zarete iztariak. Gu lagundu eta ongi begiratu. Ea, aseri eta oki nire atzetik. Gero sator eta azkena asto. Ni zergatik azkena. Sator baina ikusmen hobea duzulako. Ea, guazen. Ikusten, ez dago ez bisonte, ez mastodonterik. Eizatzea zer uste duzuela, tximista bezain bapatekoa, pazientzia behar dugu asto. Ba horretatik gutxi du astok. Ea, jarrai dezagun bisonte mastodontearen bila, guazen! Aizue, nik daukadan gosearekin ezin da izatu. Gosea! Ea, zuek alde horretatik, eta asto eta biok hemendik, guazen! Hor dago! Hor dago! Oraindik bisonte mastodonteak gelditzen dira! Toma zelatik atera da! Zuek, geldi hor! Aseri, prest! Bai! Bat, bi, eta... Jupiterren putza! Jupiterren putza, ez zure eta galanta! Eta kiratzuna de montre! Bisontea ikusi dudanean, urduri jarri naiz eta... Baina, zer janduzu puzkerrak alako usaila dukitzeko? Ez errez, agian horregaitik du horrelako kiratxa. Ui, parkatu ez. Baina, komonera, ja, Erne eta isilik! Guazen! Barkatu! Ahoa eta ipurdia ondo itxita eta begiak ondo irekita! Guazen! Kaixo! Hor dago bisontea zuen atzean! Azkenan elkartu gara. Azkenean elkartu garela? Ez dute zer ulertzen. Zuek ni izatu nahian ibili zarete. Eta ni, zuekin jolasean denbora guztian. Jolasean? Bai ba, lagunak nahi ditut jolaserako. Gure laguna izan nahi duena, ez zingo dugu jan aire. Ez? Zenbat lagun egiten ari garen azken aldi honetan, Haundia zara, bisonte mastodonte? Ez oso handia. Ni bisonte kume bat naiz. Nire gurasoak bai direla handiak. Oso handiak. Kumera, Norkerra? Orduan, denbora guzti honetan guztirikatzen ibilizara jolasean? Bai, baina orain hasi zuen. Jada beldurrik ematen, ez da? Lagunak gara.
Nola biziko ginateke historia aurrean bagina. Animalia ikaragarriz beteta egongo ote zen. Bisonte, mastodonte, alaita kontent, oreina adarrak banan kontatzen, hartzako bazuloan eta mamuta, trompa inetxua borrazten. Nola biziko ginateke historia aurrean bagina. Baso zabala animaliaz beteta egongo ote zen. Nola biziko ginateke historia aurrean bagina. Animaliak ta gizakiak mendian elkarrekin bizitzen. Bisonte, mastodonte, alaita kontent, oreina adarrak banan kontatzen, hartzako bazuloan eta mamuta, letaginak zorrozten. Hartzako bazuloan eta mamuta, letaginak zorrozten. Nola biziko ginateke historia aurrean bagina. Animaliak ta gizakiak mendian elkarrekin bizitzen. Bisonte, mastodonte,